Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más juntado, no me digan más. Elikadura eta nekazaritzarako Nazio Batuen erakundeak, FAOk, goseari buruzko bere azken txostena argitaratu berri du. Elikadura segurtasun ezaren egoera munduan. Bertan jasotako estatistikek balio digute Kuba beraren berezko eskualdeko, Karibe eta herrialdeko Amerikako herrialdiekin alderatzeko, eta inolako zalantzarik gabe adierazle honenak ditu. FAOk bere estatistikan Kubari esleitzen dio ahalden espinituzio mailarik txikiena, alegia biztanleriaren 1.5%-tik beherakoa. Aldiz, Haitiko biztanleriaren 1.58%-ik jasaten du azpinutrizioa, Dominikar Errepublikako 1.14%-ik, Guatemalako 1.13%-ik, edo Hondurazeko 1.12%-ek. Paradosikoki, nazioarteko edabideek gabezia izugarriko herrialdearen irudia zabaltzen dute egunero Kubari dagokionez. Haien arabera, soldatek horien balio zehatza dolarretan errepikatuta behin eta berriz ez lukete ez da oinarrizko elikadura ere estaliko. Aldi berean, ez dute esaten Kuban laguntza sendoa ematen diela estatuak elikadura orgaren zati baten presioei. Edabideok, alaber, ez dute alderatzen Kubako egoera eta inguruko herrialdeetakoa, eta muzin egiten diote FAOren txostenak eta antzekoek jakinarazten duten informazio baliotsuari. Lehen mundua deritzoneko prentzaren jardunbidea alakoa izatea txundigarria da, dudarik gabe. Baina ardialdeko Amerikako egunkari handietan etengabe irakurtzea Kubako edo Venezuelako esperientzia sozialista porrot ekonomiko gisa kondenatzen duten artikuluak eta editorialak tragikomikoa da. Ze orduan, zein da merkatu askeko ereduaren arrakasta adibidez Guatemalan? Aurren azpinutrizio kronikoari dagokionez, UNICEFen arabera munduan 5. den horretan? Urtarria eta martzoa bitartean azpinutrizioak jota 11 adingabe hil diren horretan? Non dago Venezuelako arrakastarik gabeko eredua azpinutrizioari dagokionez FAOren datuen arabera 1.14%-tik ia zerrez egotera igaro denean? Theodore Frederick FAOren ordezkariak estatuaren rola azpimarratu zuen Kubako elikadura segurtasunaz hitz egitean. Haren esanetan, segurtasun hori oinarrizko elikagaien presioei emandako laguntza handietan gauzatzen da, eta laguntzok elikadura beharrean erdiak estaltzen dituzte. Halaber, osasun zentroetan, ikastetxeetan eta langileen jantokietan egiten diren doako elikagaien edo oso-oso merkeen banaketek ere laguntzen dute, baita gizarte talde kalteberen estaldurak ere, esaterako, gaixoena, minusbaliotasunak dituztena edo adinekoena. Jakina, Kuba urrundago arlo honetan perfektuak izatetik. Nekazaritza ekoizpen nazionaltzikiaren ondorioz, laguntzarik gabeko likagaiak garestiak dira, eta 2.000 milioi dolar gastatu behar dituzte likagaiak importatzeko. Hau da, herrialdeak turismoagatik edo bildalketengatik jasotzen duen zenbateko bera. Amerikako estatu batuaren blokeoak, gainera, handitu egiten du importazioen presioa. Kuba arriskua deritzonak 1.30%-era bitarte garestitzen baititu pleitak. Importazioak ordezkatzeko eta likadura buru jabetasunarantz egiteko, estatu kubatarrak inork erabiligabeko 1.7 milioi hektaria lur banatu ditu dagoeneko, doako usufruktuan familia nekazarien artean. Halere, emaitzak eskasak dira oraindik. Dena den, Kuba Venezuelarekin batera 1986ko elikadurari buruzko munduko goi bileran proposatiruriko zereda, 2015. Urte honetarako azpinutrizioa erdira murriztea bete duten munduko 29 herrialdeen artean dago. Bitartean, nazioarteko edabideek Kubako gozea zabaltzen jarraitzen dute, ustezko kazetari independiente kubatarren bideo eta erreportajetan oinarrituriko berrien bidez. Zertarako aztertu zehatz mehatz FAOren txosten aspergarri bat Miamiko ultraeskuineko erakundeek Ameriketako estatuatuetako gobernuaren diruarekin Kuban kontratatuta dituzten pertsonen astakeriak argitara daitezkenean?